2017ko urtarrilean hasi ginen obra honekin. Hemen larriena zan, Kondeaneko aldapatik Amarotz aldera gentozenean, Berazubiko jetxiera hori pixka bat atontzea. Gogoratzen baldin bazue, zegoen peralte arriskutsu bat zegoen, kotxeentzako oso zatarra zen eta gainera oinezkoentzako eta oso arriskutsua. Hori izan zen lehenengo fasea egin genuna, importanteena hori atontzea izan zen korapilatsuena. Hemendikan pasatzen dira zerbitzu importante batzuk, eta eraman zigun 500.000 euro izan da obra guztia, 500.000 euro horietatik lodiena hemen egonda. Ia 400.000 euro gutxi gora bera. Bigarrengo fase bat aurre ikusten genuen Berazubitik Amarotzeko bide honetan eta egin behar zirela, esparloiak eta zeuden oso zarkituta, oso zatarrak, puntu beltz bat ere bazegoen hemen gure atzean papel eskolako honetan, argiteria zarra, pinu batzuk zeuden, itzala handia ematen zutenak, orduan horiek kendu egin behar ziren, berriz ere atondu argiteri berriarekin eta eman zaio horri beste bizitza bat, puntu beltza bezala aldatzen da. Hori izan, rotondatik kruze honetarako tramo hori. Horrek albideratzen du jendea lasaiago ibiltzea tramo honetan, baina oraindik ere gelditzen zen hirugarrengo fase bat, non ezkerreko aparkalekoak eta Berazubitik ilotzerakoan Amarotz aldera ezkerreko parte horrek ere eskatzen zuen aparkalekoak eta pixka bat txukuntzea edo ordenatzea pixka bat, ezta. Hori azkeneko orain bukatu da. Eta aurre ikusita ez zegoen zerbait ere egin genuen zala, behin ikusita nola gelditu dan dena, Jurramendiko sarreratik Amarotz aldera joan da Bonberotako kruze horretara, errotondara, hor gelditzen zen espaloia oso estu eta arazo handiak zeuden gehien bat, oinezkoak eta bizikleten arteko elkar bizitza honekin. Arazo batzuk eduki ditugu, pareta bat, Jurramendiko pareta bat zegoelako, kendu behar izan da, eta ikusi izan, ez zala oso egokia gelditzen, dena ikusita nola gelditu zen, eman gendun azken hirugarrengo fase honetan sartu gendun, eta eraman ditu honek beste 50.000 euroko gastua izan du. Baina orain dena ikusita, pentsatzen dugu oso ona izan dela, ze oinezkoak eta badute orain istripuak ekiditeko aukera, lasai ibiltzekoa, eta baita ere bizikleten kasuan, bizikleta eta oinezkoen arteko elkar bizitza hori nik uste hobetuko dela. Jarri zaio protekzio moduko barandila bat jarri da, Jurramenditik beraino, rotondaraino, eta horrek ere segurtasuna bermatzen du, bai batzentzako eta bai besteentzako.